14. ipuina. Enara eta beste txoriak. Enara eta txoritegi mota askotako bat zeuden begira nekazari batzuei lino hasia ereiten zeudela soroetan. Diotxe Enarak, nire lagunak, ez bide dakizu zertan ari diren ereie horiek. Bazaudete beldur gabe. Ereingo dute lino hasia, lurra itzurtu eta simaurturik. Lino belarra hasi eta ihartu direnean, gabikotu, txarrantxatu, espatatu, apaindu, gorutu eta arituta egingo dituzte guarrapatzeko sareak. Mugonez oroitu behar gara. Berandu dator sendagarria. Gaitzak indarrak hartzen baditu. Arrezazuen nire gorde bidea. Goazen guztiok bat batean soroetara. Hazia lurrera bota eta atxurlari horiek alde egiten dutenean, jango dugu ezarri duten hazia. Jaioko ez da lino belarrik. Egingo ere ezin dute sarerik. Hala gordeko ditugu geure buruok. Zenbat txori erori ote dira sareetan. Beste txori bildu zirenek barre egiten zioten galanki, eta esaten diote. Enara gauza ez, beldurti, ikarakor eta bihotzgabea. Etorkizun urrutiko eta behar bada inoiz esango ez direnek, emango dizute enbeste larritasun, ondo buruzalea zara. Egizu nahi duzuna, berdin ez diogu guk geure buruari horrelako lorrik eman nahi.